Gaur ez duzu grabatu behar? Lasai, Ainara, ITB oporretan dago. Baina gaur gazte martxa da? Ai ama. Bueno, badakizue, ITB beti dago prest grabatzeko. Goazen! Apa ITB! Bakizu ze pastu zaien, eske, oporretan geundela eta enteratu ga, gazte martxa da, holako zeo zer. Da, ze da? Eske ez dakigu ez ga enteratu orduan pixkat prestatzeko. Gaztetxo batzuk sanoak bidurtu direla eta mendizaleak eta menditik bueltaka dabiltzala. Baina gero gauean parranda egiteko. Aspaldi zure atzetik horrela Irurtzundarra munduak bideo bat bidaltzeko eta ez diguzu bidali zergatik. Lotxa pixka bat ematen dit. Baina gaztegunera etorri zea ez? Hombre, hori juerga beti. Bere ez, listo. Kaixo, bueno, eske galdetzen ere gara guentxe enteratu garen ez. Gazte martxa dela, jakin nahi dugu zer dagoen edo zer egingo duzuen edo zer prestatu duzuen. Bueno, badaude hitzaldiak, gero bertso saio batzuk eta kontzertuak. Zeren hitzaldiak? Dago independentziarena bat, eta bestea Euskal Herriaren zerbaiti buruz ere. Lekunberritik hasi eta Irurtzunen geldialdia eginda Berriozarreraino. Eta bertan bukatu eta hurrengo egunean Aberri egunera, guztiak. Eta juerga noiz? Juerga gaur eta bihar Berriozarren, doble. Hori apuntatuko dugu, Bai? Bai. Sekretu bat kontatu behar dizuet, oraintxe ohartu naiz. Ze, Irurtzungo gazteak kontzertuetarako prest daude. Denak hemen ez dakize kuba eta zerbeza kalimotxo, baino behitu oinei. Osea, denak garbi-garbiak, inorrez da ibili mendian, seguro nago gainera. Behitu. Etorri da? 2000 inguru edo. Ai ama, 2000 inguru pertsona Irurtzunen zizke 2000 gara berez. Zero keri, ez? Bai. Nola egingo dutelo 2000 pertsonak Irurtzunen? Ez dakit, manja. Aldapan, batzuk aldapan fijo. Baina ze zelaian? Ez nuke haien larruan egon nahi. Osea, baina ze denda kanpainakin etorri dire? Batzuk, bai. Beste batzuk agian beste etxeren batean sartuko dira. Ai, ze suerte. Bueno, kontatuko ditugu txutxumutxoak ere gaur gauean. Mila esker gore. Ze egun da gaur? Ez dakit. Zuetzea enteratu ez dare? Ez. Ez altzea gaztea? Ez, nia ez. Oi ama, ze pena, gixajoa. Zu ere gazte martxan ibili zara? Ez. Ze ba? Pixko faltsoa naizelako. Faltsua edo etzarelako gaztea? Gaztea bai. Gaztea bai? Bai, bino. Faltsoa baita, ordu. Bale. Eta zu? Ni ez da. Baino bokata bai, ez? Osea, deskantxo eta bokata bai, baino martxa ez. Bai, martxa ez. Eta gaztea? Gaztea ere bai. Gaztea bai. Gaztea bai, baino gazte martxan ez. Gazte martxan egon duzea? Gu agure martxa egin behar dugu. Agure martxa? Zu ere gazte martxan etorri zea? Ni bai. Bai? Ni gazteakin beti ongi heldu naiz. Eta guen zaizea deskansatzen? Orain, pasardutxo batean eta deskansatzen pixka bat. Oso ongi. Ez dut ulertzen. Orduan, zei demontre da gazte izatea? Zer da zuretzako gaztea izatea? Ez dakit. Ni gaztea naiz? Bai. Bale. Mila esker. Zer da gaztea izatea?
Bada, 16 urte izatea, ala 18 baino gehiago. eta 32? Pues, zarra. Zer da gaztea izatea? Lore, gaztea zer den jakin nahi baldin baduzu, zoaz poligonora. Poligonora? Zergatik? Ba, poligonora joan beharko dut, ja zeo zer dagoen ikustera, ze... Ez dakit zergatik? Ostras, egia, eslaloma, joe, eske ITB-koak azken aldi honetan ez gara deustaz enteratzen, ze fuerte. Begiratu behar dut, ja nortzun diren antolatzaileak, ze... Bueno, ja hurrengoan gutxienez abitsatzen digute. Sartzen ari zait horrelako soinuarekin. Utziko dizuet ITB-ko zozketako irabazleen argazkiekin, badakizue opari bikainak eraman zituzten horiekin, ze morro, eta hurrengo kapitulan ikusiko dugu elkar. Kirol kapitulu berezia izango dugu ITB-en, prestatu horrela arropa dotorea jarri kirola egiteko, eta ikusiko dugu elkar Irurtzungo kaleetan barrena. Agur! ITB-koak gara, itxain segundo bat bakarrik. Venga. Aurre. Bai, venga. Jo, beste bat eskapo. Kaixo! Ai ama, zena oso itxusia gaur jende guzti zutitzen dut. Itxoin! Itxoin, mesedez! Itxoin! Nik kasi gazte martxa ibilbidea hori indut guaintxe korrika. Jendean atzetik.